Euskal Herria Bildu bertan, Rebeka, kaixo egunon. Egunon, kaixo. Bueno, eta azteko esan dugunez, sektore publiko osoan dagoela gaur huelgea deituta, horretaz bai, eskatuko dut azteko zeure hausnarketea. Bai, ba, huelga ez, azkenen huelga egingo dute gaur, guretzat tresna eraginkorra da, ez, momentu gokietan erabilita eta zalantzari gabe, ba, momentu horietako bat, ba, orain da, ez? Ez ikusten ari gara, ba, lege gintzaldi honetan ere, azkenean, sektore publikoa deskapitalizatzen ari dela, eta deskapitalizazio horren adibide nagusietako bi ditugu, bata da, osasun sistema publikoa, Osakidetza, eta bestetik hezkuntza, eta ez, azkenean hor dagoen kapital importantea pertsonak dira, eta ikusten ari gara, azken urtetako Urkulluren legegintzaldiak horretan oso adibide esanguratsuak izan dira, nola sektore publikoko zutabea den pertsonal politika horrek ekarri duen ustuketa bat, eta adibidez Osakidetzan, ez? Oso nabarmena izaten ari da. Pertsona gabe ezin dituzu pertsonak hartatu, profesionalak dira herritarrak hartatzen dituztenak. Eta ikusten ari gara, ba, gero eta pertsonoiek, langiloiek, gero eta baldintzak eskarragoetan daudela, gero eta gutxiago ditugula, eta beraz, ba, herritarrak egunerokoan, ba, zailtasun gehiago ditugu, lehen arretako sarbidean, edo eta behin lehen arretako sarbidea lortzen dugunean, ba, froga bat egiteko edo espezialitateko txanda bat lortu alizateko. Eta hori, ba, guztiok pairatzen dugu, horregaitik, ba, gorko grebak bere garrantzia dauka. Osasun kontu ez, berbetan entorrezara bat ez be, eta azizara gainera esaten ez da, zentzu gabezia dago zan. Zeuen kezka nagusia edo ardura nagusia osasun kontuetan hori izango litzateke, hau da, jente gabezia, jente faltea, edo zerbitzu eskaini ezina, jenterik ez dago alako? Guren kezka nagusietako bat da, eta horretan saiatu gara, bai, pandemia aurretik, bai, ohartarazten hasiak ginean osasun saia zentzu horretan, eta bai, pandemia ostean ere pertsonal politika eta kontratazio eredu aldaketa ikusten dugu. Indarran egon diren politika horiek nora ekarri gaituzten, ikusten dugu ezinbestekoa dela hori aldatzea, ba, txikitzeko osasun langileak gure osasun sistema publikora, ba, kanpora joan ez daitezen, ikusten ari garelako kanpora doazela, adibidez bestean egon nintzen larun bat goizean minbizidun pertsonak eta edo minbizia izan duten pertsona elkarte batek, inurri elkarteak antolatutako jardunaldi batzuetan, eta bertan online onkologo bat egon zen, ba, oraintxe, orain arte onkologikoan zegoena, eta orain Fuerteventura dagoena, ez? Eta, bueno, ba, horrelako kasu asko ditugu, horrek eskatzen gaitu, eta hor, Jaurlaritzak badauka zeregina, osasun saia badauka zeregina, errua ez dauka Madrilek, badakigu eskumen batzuk Madrilen daudela, baina erru guztia ez dauka Madrilek, ez eta pandemiak, ez? Orduan, gobernu batek bere ardurak bere egin behar ditu. Eta bere ardurak bere egitea da, ba, politikak, egiten diren politikak, ba, egokiak izan daitezela, batez ere herritarrei begira, ez? Eta zentzu horretan, ba, pertsonal politika eta kontratazio eredu politika ezinbestekoa da. Eta bukatzeko gai honekin, zentzu horretan, azpimarratu nahiko nuke, pandemia horretik ere, gogoan dut, Europatik Jaurlaritza nola ohartarazten zen, indarrean zuen politika irregularrarengatik, behin-behinekotasunagatik, abar eta abar. Eta inoiz, nahiz eta ohartarazpena jaso, ez zuen politika hori aldatu. Pandemia pasatu zen, ikusi genuen zein importantea zen, ez? Osasun sistema publikoa horrelako egoera bati ere aurre egiteko, eta aldatzen hasi beharrean ere zuen aldatu, betikoan jarraitu zuen. Eta Madrilek behartuta, izeta legea behartuta hasi zen egonkortze prozesuak egiten. Eta naiz eta gobernuak esaten duen OPEak egiten ari direla, OPE hoiekin ez da nahikoa, bai, alde batetik iraganeko egoera bati erantzuten diotelako, eta bestetik hoiek ez direlako langile gehiago izateko, baizik eta da lanpostuak erregularizatzeko. Beraz, jendea ez da aurkituko bere egunerokoan osasun profesional gehiagorekin. Gehiago da alde batetik, ezta? OPEak eginda, oposizioak eginda, eta dinosun moduan, ba, orain arte batzuk egin izan dira behintzat, eta bat horren urtean be, badago asmoa behintzat, 11.000 plaza egonkortzeko, gaur besteak beste, gaurko huelgaren eskalietarikoa da, behin-behinekotasuna murrizteko, eta, ba, bueno, gitxienez behintzat, edo 1.8 baino gehiago ez izatea. Beraz, pausuak emoten, badabiz alde horretatik,
Bai, a ber, guk OPEak egiteari, esaten oso ondo dago OPEak egitea, baina ez da nahikoa, eta gero da nola egiten duzun OPEak, bai? Hemen daukagu Osakidetzan adibidez 140-eko behinbeinekotasuna. Eta beriek egiten duten planteamenduarekin ez da jaitsiko 108-ra. Eta gainera, trampak egiten ari dira, eta zein da trampa, egonkortze prozesuak ari dira baliatzen, hau da, modu irregularrean, edo jendeako betu ulertzeko, ez? Beltzean, oda, lanpostua, kodea ez daukaten lanpostoiek suntzitzeko, adibidez. Eta hau, aurreko astean mai sektoriala egon zen, eta horrela onartu zieten sindikatuei. Abustutik ona, 119 lanpostu suntzitu dira. Esaten digute, lanpostoiek ez zirela medikuenak, eta baina, nahiz eta medikuenak ez izan, oza, ekipoetan lan egin behar da, eta hor tartean ere erizainak badaude. Eta horrik ikusten da, hemendik eta udarara, beste 450 bat lanpostu suntzitu daitezkela. Orduan, hemen, Osakidetzako egitura argaltzen ari dira, eta horrek, gero, bere ondorioak ditu. Eta ondorioiek, ba, azkenean, herritarrak pairatzen ditugu gure egunerokoan, ba, hori oso nabarmenak eratzen den zitxarote zarrendekin. Profesional gehiago beharra da, zandozu, zenbat gehiago beharko litzateke ez? Ba, a ber, hor, lehenik eta behin egin beharko litzateke, erakunde sanitario integratu bakoitzeko, joan beharko ginateke identifikatzera, zenbat lanpostu dauden, kode gabe, azaleratu gabe, beltzean daudenak, bai? Hor palorazio bat egin beharko litzateke, eta hori egin beharra dago, hori da sindikatuak eskatzen ari direna besteak beste urteetan. Eta gu bai kalkulatzen dugu beste 4.000 bat beharko liratekela, beti jota. Eta gero, noski, ez da horrekin nahikoa. Aldatu behar da, lan egiteko moduak, ekipoan lan egin behar da, ekipo multidisziplinarrak behar ditugu, behar dugu Osakidetza sozialago bat. Lehen arretara bideratzea eta ez ospital baten bueltan antolatzea, ez? Hori oso nabarmen geratzen ari da, gestioak ere, planifikazio gabeziak ere, eta antolaketa ereduak ze ekartzen ari diren araban, ez? Hor, egin zen berrantolaketa bat, 2011-tik indarrean sartzen ari direna, modu progresiboan, ospital haundi baten bueltan, Txagorritxoren bueltan, eta egin dutena da, lehen arreta desmantelamentu, etenigabeko arreta gunea itxi, udara batetako itxi zena 2019 San Martinekoa, jarraitzen du itxita, edo oso nabarmen geratzen ari da ere Barrualde Galdakaon hemen Bizkaian, ez, etenigabeko arretagunekin gertatzen ari dena, edo hemen Basurto kardiologiakoa itxi nahi dute, Gurutzetara eraman nahi dute, baina bitartean Gipuzkoan behar hori, zirurgia horren beharra daukatenak pribatura bidaltzen dira, edo aurrekontuak hartzen baldin baditugu 2024ko aurrekontuak ikus genezake ere nola itxarote zerrendak murrizteko Osakidetza publikoa indartu beharrean, egiten dena da, pribatura deribatzeko partidak areagotu, ez? Orduan, ikusten dena da, hartzen diren politikak, eta hartzen diren neurriak egiten dutena da, pribatua indartu eta publikoa ahuldu, ez? Orduan, momentu honetan, itxarote zerrendak murrizteko pribatura deribatzea baldin bada neurria, baimendik denbora batera egoera berberean aurkituko gara. Eta hori horrela trasladatu digute erakunde sanitario integratu guztietatik. Uztailan agindu bat jaso zuten, itxarote zerrenda handienak zeuden esparruetan, izan zirurgia orokorra, traumatologia edo oftalmologia, deribazioak egin behar zirela. 2023ko abenduako 31-ra iristeko aliketa zerrenda txikienekin. Egon dira, ekainera arte puztu zerrendak, eta orain, hauteskundetara begira, agartzeko murriztu behar direla itxarote zerrendak, agindua hori da, ez? Orduan, hemen galdera da, zertan ari gara, zein da helburua, ez? Datorren urteko aurrekontua handitu eginda, 4.816.000 izango dira, gitsi gara berrun da piku, 1.000.000 gehiago izango dira aurten urtean baino, eta pertsona bakotxeko osasun gastua 2.229 eurokoa izango da, Jaurlaritzatik behinue, ahalegin handia egiten da beltzala osasunean, nola ikusten duzue? A ber, diru agon badago, eta beraiek bueno, ikustea besterik ez, aurrekontuak ez, baina galdera da, pertsonako hainbeste diru gastatzen baldin badute, diru hori nora doa. Eta inbeste diru gastatuta, inbertituta, zergaitik pertsona bakoitzak beharra daukanean, ez aio, garaiz eta denboran, behar duen arreta bermatzen. Hori da galdera.
Hori alde batetik, ez da dana dirua, gero da gestioa eta ze politika esartzen dituzun. Eta gero bestetik dago, gauza bada, pertsonako dagoen gastoa, eta gero beste bada, eta hori ere importantea da, zenbakiak eta datuak denok erabili ditzakegu, 2008-ra atzera begirada botatzen baldin badugu, ikus daiteke, aurrekontuen pisua, osasunaren aurrekontu osoekiko bi punturen bueltan ibili dela, bai. Eta ez dela pisuan igoerarik egon. Eta adibidez, aurreko urteko, oingo urteko osasun aurrekontuak, eta urrengo urtekoak pisu berbera izango dutela Jaurlaritzako aurrekontu osoarekiko. Baina gero hemen begiratu behar da, herrialde bakoitzak duen barne produktu gordinarekiko osasunean zenbat inbertitzen duzun. Eta hori begiratzen baldin badugu, Europako herrialde aurreratuenerekiko eta baita Espainiarekiko ere oso maila bajuan eta taularen eta taulen eta beko mailetan kokatzen gara. Eta hor irakurketa askoz ere orokorragoa eta integralagoa egin behar da, benetan baloratzeko zen nolako inbertzioa egiten dugun. Baina azpimarratzen dut, dena ez dela inbertzioa, osasunak ez dauka inoiz bukaerarik, azkenean da saku bat ez daukara mugarik. Beraz hor politika garrantzian diogukate. Osasun arloan besteak beste, hortxe zereginak egon badago zala bai, eta, bueno, esango dugu baita be, urte berezian zarretuko gariala aurrera begira, eta gaia aldatuko dugu, ze hautazkunde urtean zarretuko gara, Euskal Herria Bildu pebera auta gaia aurrekestu da, Pello Otxandiano esango da, eta makineria dagoeneko Rebeka martxan dago orduan, ez? Bai, martxan dago, igandean hemen txebertan Bilbon egin genuen kitaldi bat, ikusi izan, bildu genuen Euskal Herria Bilduko komunitatea, ikusi zen ez, ilusioa dagola, gauzak beste irabatetara egiteko, proiektua badaukagu. Ez da bakarrik gauza beste erabatetara egin nahi ditugula baizik, eta bertan bildu ginean komunitatea jada badabil, herrietan eta bakoitza bere eremuetan saiatzen gauzak beste erabatetara egiteko, eta garai berriak eskatzen duten erantzun berriak emateko lanean. Eta bueno, horren komunitate horren ordezkari Pello Otxandiano da, beste militante bat, aukera izan dut, azken urteotan ezagutzeko aukera izan dut, eta berarekin lan egiteko aukera izan dut, program arduraduna izan dalako. Oso pozik nago pertsonalki mai politikoak proposatutako hautagaiarekin, niretako oso pertsona, oso hautagai solventea da, taldean lan egiten dakiena, eta niretzako hori oso importantea da, eta beraz, irabaztera aterako gara eta ateratzen gara hauteskunde hauetan, gure proiektua jendari asaltzera, eta konbentzitzera, proiektu on bat daukagula herri honek dituen erronkei erantzun alizateko. Azte guran baita be, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistaren asmo politikoak eta bestelakoak aurkeztu dira, ez dira hauteskundetara aurkeztuko, EH Bildu gazango kritikoa dira egia esan, baina hauteskundetan gaurko espadira be, eraginik eukileiki, zeuen emaitzetan? Bueno, hori herritarrek esango dute, eraginek esango duten edo ez, azkenean bakoitzak bere proiektua aurkezten du, hauek ez dira kolektibo hori ez da aurkezten, azkenean faktore guztiak daukate eragina, baita hauteskundeetan ere, eta hor herritarrak erabakiko dute, beraien bozkaren bidez, eragina izango duen, edo ez. Orduan gure lana da, herritarrek konbentzitzea, proiektua daukagula, eta erantzun bat daukagula, herri honi eskaintzeko. Eta guk horretan lanean dihardugu, erakunde desberdinetan eta erakundetatik kanpo ere, eta hauteskundetatik kanpo ere, ez dena ere ez da hauteskundeak, bai, herria toki desberdinetatik eta eremu desberdinetatik eta erakundetatik kanpo ere eraikitzen delako, beraz gu gurera eta lan egitera. Bueno, eta amaitzeko denpura gitsi daukagunez, labur gainera, hezkuntza legeaz begaletu nahi dutzu, ze aspaldian bakatara miliatu da, ez da, hezkuntzare duen kontua gazeta, eta atzo bertan kontseiluak salaketi egiten eban, ez da, aukeria galdu dala, etorkizuneko belaunaldiak euskalduntzeko aukera bat galdu dala lege honegaz, orain ikusten duzu? Bai, guk ere horrela konpartitzen dugu hori, ez? Gure ustez ere aukera galdu bat izan da. Gainera, ostegun honetan onartuko da osoko bilkuran ja lege berria onartuko dute zoek eta EAJ-ak. Hor,
Azken bi urte hauetan, bueno, balan handia egin da, benetan ba beste modu batetara eta beste eduki batzuekin lege hori aurrera ateratzeko, ez da posible izan, eta bueno, ba, ikusten dugu aukera galdu badela, azkenean ja daukagun marko juridikori beharrezkoa dena ere, egunerokoan lanean ari direnei erantzun egokiak emateko, ez da nahikoa. Marko juridikoarekin eta lege batekin, gero lege horiek garatu egin behar dira. Ez badira garatzen eta bitartekoak ez badira jartzen, alperrik da. Baina gira dare importantea dela aldatzea. Baina, ba, bai hizkuntzari dagokionean, bai eta ez, daukagun zare desberdinen arteko transizio bat egiteko, zare bakarrera joateko, ba, ez da norabide egokia hartu. Gure aldetik saiatu gara, eta bueno, ba azkenean gehiengoak, momentu honetan legebiltzarren dagoen gehiengoak, ba beste bide bat erabaki du. Ba, Rebeka Ubera, denporia joan jaku, eskerrik asko, ona xe etortea gaitik eta salpen guztionek emotea gaitik, bale? Urrengora arte. Bai, urrengora arte. Egun ona izan.